bigarren faseko aurreneko partida. Ba, bueno, bagenekien talde gorra izango zala, ikusitxo bideok eta jokaldi behaienak nola izanen nolako ziren, bagenez dindenak, neskak bai bat egiten. Baina, bueno, ba, behaieke hobeto sartu diek aurreneko zatian, naiz eta gu aurretiken jarri gean eta gola anulatu diguten, guan diken ez dakik zerratik entziur, bueno, ba, asieran eskatzez iguetan mano zala eta gero jokoz kapua, orduan ez dakiten ondo, baina, bueno, azkenen gola ez da sartu, eta ja sta. Behaiek sartu dute aurrenekoa, orduan ja, hortiken aurrea ja bere atzetiken ibili gea, bigarren gozatik hobeto atea geagu, aukera gehiago eukin ditugu, ez dike usartu, ez dike gaur ez zan gure une gola egin behi da, orduan, bueno, behaiek eukin dute azkeneko aukera gui aurrea ja behaien ze atera ja bokauta geren, orduan, bueno, harrapo digute baten eta bigarren asartu digute. Mendiken aurrea, ba, bigarren partida prestatu, bihar beste final badakeo, eta biharko irabazi, eta urrungoen ja pentsatu beharren hasi.